desira izendatzeko hitz ugari ditugu. Gogoa, irrika, grina, naia, baina ausardia nahikorik ez haien mamia arakatzeko. Lotxa, hitz labur bezain pisutsua zaigu. Jolasten astea da soluzio bakarra, gorputzak nahieran astintzea, eta geure desirari ispiluan begietara begiratuz, haren jabe izatea, nahi dugun hori egiteko. Bai? Baitu didate, etorri naiz. Piskat, egoera misteritsu batean. Ziur bide guztiek zerbait ona daukatela, edo zerbait txarra. Beti daukat instinto bat, esaten dudana. 1, 2, 3, 4, ez dakit. Ea zin gustatzen zaidan gehiago, hori aukeratzen dut. Batzutan funtzionatzen du eta bestetan ez. Beti bai daukagulan ikuste dut helburu bat, baina bideaz, edo bidea bizi behar dugu eta disfrutatu ez. Zure pozoia danezko sokoso jantzan, apurka-apurka jaiki hasikoraka, zeure suaren garra, hori bai korputzarra. Beti bai daukagulan ikuste dut helburu bat, baina bidea bizi behar dugu eta disfrutatu ez. Nire helburua da pixkat ni neu ezagutzea eta nigandik hoberena ateratzea. Ezke nik uste dut dena dela eraikuntza prozesu bat eta hori, ni neu ezagutzen nagoela eta aurrera. Ni bide gurutxe honetan banago, orain, presente. Nik uste dut kainakai dela iratzek daukan aukera bat, pentsatzen duena edo handitzeko edo portaboza izateko, eta kainakaik laguntzen diola pixko bat beldurro horiek barnean uzten eta kantuen bidez pixkat askatzen, aurrera joaten, orain kainakairekin zaude. Que lo que en tokiko la vaina, no soy ertzaina, pero mi nalga te azuta cuando te baila. Kanta bat niretzat bada espresatzeko modu bat, desahogatzeko modu bat, disfrutatzeko modu bat. Gustatuko litzaidake nire musikaren bidez beste emakume batzuek edo ere animatzea edo usartzea pizkatxo bat benetan nahi dutena egiteko eta aldugula eta ez daukagula impedimendurik. Deitzen diogu musika urbanoa, baina hori etiketa bat da. Osea, musikaren azpian daude genero pila eta normalean ez dakigu, baina hori, badago kumbia, badago reggaetoia, badago trap, badago musika pila disfrutatu dezakeguna eta dena ez da txikitzen edo limitatzen reggaetoiera. Zuk nahi baduzu ala izango da, ez dut irten atea, baina orain jamaitea, ez daki zer nahi duzun nigandik. Esan zer nahi duzun nigandik, ze krestu nahi duzun nigandik, ez daki zer nahi duzun nigandik. Orain nago, Oio Ipurdiarekin esan duzun bezala, Nati Pelusorekin. Iruditzen zait emakume bat egiten duela nahi duena, ezer inporta gabe, disfrutatzen duelako, gozatzen duelako, eta, eske da, zartzen naiz mood batean, fluir, gozatu, dantzatu, mugitu. Non aurkitu dezakegu infernua? Kontuz, ibili bargara sare sozialekin. Autoestimoan eta min handia egin ditzakete. Azken finean sare sozialetan oso erraza dauka kritikatzeko. Pertsona ezagutu gabe, bere intentzioak edo lana ezagutu gabe, eta niretzat deabruak dira, haterrak. Kostatu zitzaidan, en plan, irakurtzea komentario horiek, rabiarekin, zakit. Ez nuen ulertzen gainera, ni ezagutu gabe. Baina ez dut hain gaizki ikusten,
gauza hauek direlako puntu bat aurrera egiteko. Atzean usteko, aurrera egiteko, eta zure izaera eraikitzeko haiekin bizi behar dugu, ez dakit. Zurekin ez banoa ni ez naizela ezer. Zer galdetzen diozu deabruari, ez dakit. Hori izango da nire aukera, ez dakit. Bueno, nire abesti bat. Deabrua perreatzen ipintzeko. Kolpe eta kolpe bakoitzak tope, Gasteizen izarrek diote, errezazu zerua. Ae, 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 kolpe eta kolpe bakoitzak tope, Gasteizen izarrek diote, errezazu zerua. Ae, ae, ae. Bai, infernuan perreo asko dago. Infernua beti ikusi dugu ez, leku bero baten moduan, hurbiltasuna, desioa, el frote, ez? Horrela gaizki esan da. Baina la ere ezakit, ez dut infernu modu batean ikusten desio hori. Osa, ikusten dut zerbait oso propioa guztion barnean daukaguna, gozatzen dugula, ikuste dut desiratu gabe. Txagarela inor, ez dakit, ez dauzkagu gogoak ezer egiteko. Wow, zelako galdera. Plazerra eta desira, lotuta daude. Biak, ezke dira pak bat, ez? Bueno, desiratu dezakezu, eta nahi duzuna ez lortu. Igual hori agertzen da deabrua esateko, ez, sabes? Ez dakit. Ezke txikitatik ideia asko sartzen dizkigute buruan, eta supergarrantzitsu ikusten dut hitz egitea taburik gabe askatasunez, estereotipo hauek alde batera uzten, izan nahi dugun bezala izaten, beldur barik. Hau esaten dudanean emakumei egiten diet erreferentzia da, gehiena. Uste dut gizonek ez dutela hainbeste presiorik. Niri pilo bat gustatzen zitzaidan, sedukzioa edo niretzat supergarrantzitsua da. Aurrez aurre egotea, elkar ezagutzea, ikutzea, besarkatzea, hitz egitea, ondo ezagutzea, ezakit. Igual tradizionala da, baina niretzat da metodorik onena. Ikuste dut lagunekin ateratzen bazara, lagunekin ateratzen zarela, eta inoiz ez, gure piztik kutxunak bakarrik ustea. Hori ez, inoiz. Deabruari frente egin behar diogu, eta esan agur. Agur hemen geratzen zara, ni hobeagoa naiz. Nik uste dut hori garrantzitsuena dela, maitasun propioa. Ez baduzu maitasun propioa, ezin duzu beste inor maitatu. Bizitzan zehar, txikitxo ikusi naizela, eta orain nagoela nire bizitzako momentu batean horrela sentitzen naizela, pixkat ahaldunagoa, ez dakit nola esaten da, más empoderada, eta bideo jarraitu nahi dut egia esan, zatoz nirekin gau bero bat pasatzera,